Kaixo, ikasok. Gaur, hainbat bideo igo ditut YouTubera eta bideo batez, YouTuberan bideoak nola igo azalduko dizuet. Pantalla grabatzeko Adobe Capture izeneko programa hau erabiltzen ari naiz. Egia esan mikrofonarekin nago oso konforme, azkenean oso erraza da erabiltzen. Eta, hasi, orain momentu honetan bideo grabatzen nago, bukaeran geratzeko esango diot, eta hemen bideo bat grabatuko zaitez. Nola igo bideo hauek YouTubera? Orain beste bideo bat igoko dugu, kasu honetan, hemen, bideoak Aitor atal honetan, bideo hau, etiketak nola jarri blogerren, igo nahi dut. Orduan, kontuan hartu, driven barruan, gure kontuarekin batera, posible dela YouTubeko kontu bat sortzen. YouTubeko kontu honetan, gure erabiltzaile eta pasaitzarekin sartu behar gara, nire kasuan, driven barruan nagoenez, posible daia, zuzenean, honi eman da, bideo bat igotzea. Orduan, kargatu bideoa atalean eman, eta gezi bat agertuko zait. Gezi honekin, aukeratu behar dugu, bideoa publikoa izango den edez, eta kasu honetan publikoa izango da. Eta orduan gezian eman, eta nik aukeratuko dut nahi dudan bideo. Etiketak nola jarri blogger. Orduan, baina aukeratuta, azalpen bat emango dut. Orduan, ikusten duzu hemen prozesu bat dagoela, hemen etiketa jarri daitezke, blogger, etiketa. Eta, behin hau eginda, argitaratu honi ematerakoan, gure bideoa argitaratuko dugu. Orduan, hemen sartzen bagara, teorian gure bideoa egongo da. Orduan hemen ikusten duzuen bezala, bideo hori hor daukazue, eta momentu honetan prozesatzen dagoenez ez da definitiboa. Bestalde, kontuan hartu behar duzuena da, hemen barruan badaukagula YouTube Studio Beta izeneko editore bat, eta editore honetan kontu guztiak aldatu ahal izango ditugula. Orduan, adibidez nire kasuan, interesatzen zait bideoaren azken zatia laburtzen. Eta hori egiteko, bideoaren barruan sartu behar gara, eta bideo horri moldaketa batzuk egin. Hau da azken bideoa, eta hemen bideoak atalean ere sartu gaitezke. Orduan, bideoak atalean sartuko naiz. Eta azken bideoan, editorea aukeratuko dut ez. Hemen ikusten dugu publikoa dela eta bar. Eta, posible da hainbat kontu aldatzea eta bar ez. Eta interesatzen zait editorea bilatzea, non dagoen. Bideoaren barruan sartuko naiz. Eta hemen lehengo kontu guztiak ikus daitezke. Eta editorea daukagu, bale? Orduan, editorean emango diot. Eta behin barruan sartzen garela, interesatuko zaigu, azken zatia ezabatzen. Zergaitik? Grabatzeko erabili dudan programa ikusiko dela. Orduan, moztu honetan ematen badiogu, posible da bideo honen zati bat laburtzea. Orduan, azken zati hori laburtuko dut. Eta, posible da aurre ikustea nola geratuko den, espada gehiegi ezan mozteko. Orduan, hemen goian ikusiko dugu nola geratuko den bideoa. Hemen ikusten dugu nola aurrea doa. Eta orduan bukaeran, klikatuko dut eta ikusiko dugu bakarrik bukaerako zatia. Badakit hasierako ondo dagoela. Orduan, hemen ikusten da ondo geratu dela. Orduan, besterik gabe moztu emango diogu. Gorde, eta aldaketa gordeko dira. Denbora tardatuko du guztiz definitibo izan arte, baina
lortuko dugu guk nahi genuen. Orduan, bueno, hau izan da dena. Animatzen zaituzte kalitatezko edukiak YouTubera igotzera eta batez ere euskaraz edukia sortzera eta igotzera. Ez azkenean YouTube herramienta interesgarria da, baina garrantzitsua da sortzaileen partetik euskaraz edukiak sortzea. Orduan, bueno, hori da dena, espero dut erabilgarria izan da nire bideoa eta besterik gabe ondo izan. Agur.